Bere garaian dokumentala egin zuen Gernika batalloia izanekoa, eta orain dokumental hori liburu bihurtuta, gudari ezagun eta haiek egin zuten lan ezinbesteko horri liburura ekarrita, gurekin dugu, biba Frank Dolosor! Haupa, Frank, arratsaldeo! Baita zure, eskerrik asko etortzegatik, Mila eskertzeriko. liburu eta guzti gainera, ze ondo. Kaixo, Frank, arratsaldeo! Ze kuadria. Ondo. Eseri, Frank, eta erakutsi liburua lasai. Hor eskuan daukazu Gernika batalloia. Egia egan poza handia izaten da beti, ez bakizu da? berriketaria delarik, zerbait ateratzea, nire kasuan hirugarrena da, baina ez da egun guziz olako gauza bat ateratzen, eta bereziki olako gaia delarik, zeren, hemen berriketariek aipatu behar dugu gertatzen dena, eta hortan gelditu, gauzak zintzotasunez eta aipatu, baina badire bertze gauza batzu, maitasunez egiten direnak. Eta hau ala da. Hau ala da, ez da? Eta ez dute kontrako erranen, zetako erranen dunik eta guai, eta hau maitasunez egina da, gauza frango bezala, zeren baita, gauza hainitz eta balore biziki ederrak eta historia honetan. Gu ere aleginduko gara elkarrizketa maitasunez egiten. Hasiko gara izenburutik Gernika batalloia egia da askotan entzun dugula, eta Gernika batalloiari buruz mila kontu eta kantu entzun ditugula. Esango diguzu zertzen, zein norri izan ziren, zein ziren Gernika batalloia osatu zuten gudari haiek? Eta hori garrantzitsua da, zeren Gernikak, hitzak, izenak, badakigu nolako garrantzia duen hemen Euskal Herrian, baina hainitzek lotzen dute biztan da. Gernikak eta jasan zuen bombardaketarekin, hori izan zen mundu bigarren gerraren entsegu orokorra. Han entsegatu zituzten armak, gu izan ginen lehen biktimak, eta orduan mundu bigarren gerra bukatzen ari zelarik 1945ko apirilean maiatzean, hor Euskaldunek erbestean ziren Hego Euskal Herriko, Gipuzkoa, Bizkaia, Araba, Nafarroa garaiko Euskaldunek Agirre lehendakariaren atzetik ondoan eta Kepa Ordoki komandantearen aginduetara, han ziren Ipar Euskal Herrian eta Frantzian erbestean, eta orduan pentsatu zuten aliatuak behar zituztela lagundu, eta behar bada horren truke gero aliatuek laguntza emanen zutela, zeren Hitler hil zen, Mussolini ere bai, eta orduan behar zen Franco paretik kendu, eta pentsatzen zuten ala izanen zelata. Hitz batzu egin ziren gisa hortan. Gero ezen gertatu, baina bederen Euskaldunek egin zuten egin behar zena. Eta zer da, brigada bat montatu, sortu, eta han laguntza eman aliatuei, azken naziak zirenak eta Puente de Gaben hori Bordeletik 100 kilometrotan da, Bordeleko portuaren sartzen nagusia da gainera, orduan toki estrategikoa, eta hori ere behar zen garbitu nolabait, eta orduan borroka hortan parte hartu zuten, eta 5 gudari hil ziren eta 17 zauritu. Eta ematen du aspaldiko gauzak direla, eta historia ez, aktualitatearekin lotua da, orain ikusten dugu eskuin muturra gora ari dela denetan, guk gogoratu behar dugu, gure Euskaldune, gure gudariek zer egin zuten eskuin muturraren kontra. Bai hegoaldean eta bai iparraldean. Beraz, aktualitate bete berea. Helburua bazen Frantziatik indar okupatzaileak kanpora botatzea. Hori da, bai. Naziek ikaragarriko sarraskia egin zuten, eta 4 urteko okupazioa izan zen hemen berean, Lapurdin, Baxe Nafarroan, eta gure aitatxitamatxi hortan ziren, eta guk familian berean baditugu 3 biktima, 3 hil baditugu familian, eta hortik dut nik interesa mundu bigarren gerran, eta gero, gure deiturak, ni aurran nintzelari, gure deiturak ikusten genituen plaketan, senperen eta azkainen, eta zergatik zien gure deiturak, gure abizenakan, eta txitamatxiren anaiak hil zituzten, 27 urteko gazte-gazteak, eta gero ikusi dugu nolako sarraskia izan den, eta nolako laguntza izan den hegoaldeari esker, eta nolako baloreak izan zituzten, hau da, demokrazia eta askatasuna defenditu bai hemen eta bai munduko edozein tokitan. Hau da, ideia nagusia. Eta pixka bat hori behar dugu jakinarazi, orain 80 urte mundu bigarren gerra bukatu dela, Frantzian eginen dituzte ikaragarriko omenaldiak, edarki egiten dituzte, egia arrantanik parte hartzen dut horietan, baina guk gurea behar dugu aipatu, zeren hor ikusten dugu, Normandiako lehorreratzea, Provenzakoa eta zenbait ekitaldi egiten dituzten, eta ederki da hori guzia. Baina historia hundian, bada ere historia txikia eta guretzat biziki handia dena da, gure eusko gudariek zer egin zuten, eta hori jakin izan dugu, hola, aipatzen eta aipatzen da, baina gehiago egin behar da, eta hori gure lana da, eta gainera gudari batek idatzi zuen. Gaur egungo Euskaldunak jakin eta jakinarazi ezazu bertzeei guk zer egin genuen.
ez dakit niri mintzo zen edo zer, Nikola hartzen dut eta joan ziren. Zu, Frank, erraxa izan alda argazkiak, elkarrizketak, dokumentuak lortzea hori dena idazteko? Egia erran bai. Bai? Egia erran bai. Zeren, egenen dauzut gauza bat. Asten zara mintzatzen, ni asten daizelarik, nahi seguran isiltzen, hori ere badakitze, bena. Asten duzuelarik eta gai bat aipatzen, hemendik eta handik, eta guk ere olako eta olako ezautu ginoen, eta gure aitona erean egontzen, eta gure osaba ere bai. Zeren jendeak uste du aspaldiko du urruneko gauzak aipatzen ditutela. Ez, Kepa Arrizabalaga futbolaria nok ez du ezagutzen. Bere familiako bat Arrizabalaga ondarrutarra han egon zen, eta Gernika bataioian gauza bera Bixintxo Bilbao pilotaria ere hemen izan da, bere aitatxi ere ondarrutarra Aretzi Giniz errukbi jokalaria ere bai, eta Juan Martínez de Irujo pilotaria nok ez du estimatzen, bere amaren osaba erean egon zen, Ziraukikoa zen, Victor Goñi, eta Nafarra beraz, eta parte hartu zuen, beraz Euskal Brigada hortan, eta bertze asko, edabideetan aipatzen ez ditugunak, edo beren deiturak abizenak ez dira inezagunak, baina balore berarekin eta borrokatu zuten. 200 bat, ola, eta hoiek erbestean zirelarik sortu zen Unión Nacional Española. Eta beren asmoa zen Espainiarat itzultzea, baina Eusko Jaurlaritzak erbestean bazuen informazio ona, eta bazakien muga biziki ongi zaindua zela, eta hori bere buruaz beste egitea izanen zela, suizido bat izanen zela, sarraskia eta hala gertatu da, egin izan duten edo saiakerak egin dituzten tokietan. Eta orduan, Agirre lehendakariak ikuspegi zabala baizuen, eta bere gobernuak eta denek, eta hor pentsatu zuten hobe da prestatzea hobekiago, aliatuak laguntzea, eta orduan hortik atera ziren gehienak, 200 bat, eta sortu zuten Euskal Brigada han borrokatzeko bordele inguruan. Hori da, eta helburua zeuk esan duzu ez da gero, hemen Franko paretik kentzea izango zen behar bada gero espero zena edo laguntza jasotzea, gero hori etzen ala gertatu, horrek frustrazioa ere eraingo zuen noski ondorengo belaunaldietan, eta... Ikaragarria izan zen, zeren uste zuten, ala izanen zela. Gero, traizioa izan ote den, aipatzen da batzutan galdera hor da, zeren De Gaulle, Charles de Gaulle generalak berak agurtu zuen ikurrina. Zeren, libratu zituztelarikan, borroka egin zuten apirilaren 14tik 20, 1945. Eta han libratzen eta azken bonkorrak, Euskaldunak, gehiago ere baziren, brigada mistoa zen, bazien katalanak, bazien anarkistak, somaliarrak, magrebtarrak, denetik eta frantsesak ere nola ez, baina Euskaldunak eta azken bunkerra askatu zutelarik, Aretzi Ginizen, Carlos Iginiz eta Beratarrak ikurrina eman zuen, hola, eta batzuek uste zuten inglesak ote zien edo banderaren gatik, eta gero alemanek ere nahiago zuten beren burua eman Euskalduneri edo ingleseri beldur ziren frantsesei mina handia egin zieten, laburtez, eta orduan beldur ziren zote zioten olako kolperik edo ola izanen, eta orduan hori guzia behar da pixka bat gogoratu eta egiarran borroka biziki laburra izan zen, baina emankorra eta lortu zuten eta bertze gauza bat. Han bizi direnek, Zulac-sur-Mer, Le Verdon eta hango herrietan erraten digute, gizon horiek egin dutena, ez da antzi behar, gu libre gaude orain, aiei esker. Guk orduan, han erraten badute Frantzian, guk ere zerbait inbarko dugu hemen Euskal Herrian, eta hori erraten dute, hori maitasun guztia merezi dute, eta sekulan ez dezaguna antz egin dutena, hori erraten dute orain ere, eta ikurrina atatzen dute, batzutan, Pentsa, eta horretator liburu hau, ez liburu hau bakarrik, gai honekin zukurte asko dara matzazulako, 2015an duela 10 urte dokumentala ere egintzen nuen, Gernika batalloia irudi batzu ikusiko ditugu, bai. Hauxe da, 2015an Frank Tolosaurrek egindako Gernika batalloia dokumentala. Batalloia sortzen delarik nazien kontrako azken guduetan parte hartzeko, Gernika izena ematen diote berriz. Nazismoaren, astakeriaren egi martir bat. Gernika erraitea, gudarientzako da dena erraitea. Gernika gaindituko dugu. Agirre berak esaten zuen, Bigarren Mundu Gerra, gerra ideologikoa zela. Gerra horretan borrokatzen zianak ideak ziala. Batetik demokrazia, da bestetik totalitarioen ikuspegia. El de aquí culpable, pero el de allí responsable. Entonces con Raquel responsable tenía que ir.
gudari horiek borrokatu ziren Frantzian, egia da, baina haien gogoa Euskal Herrian zuten. No olvides que pertenecíamos a todos los partidos políticos. Irudiak, fikziozko irudi horiek errealitatean oinarritutako, baina fikziozko irudi horiek benetan oso indartsuak. Material eta dokumentazio asko erakutsi zenuten dokumental horretan, ordura arte, sekula argitaratu etzena. Oztopo asko gainditu behar izan zen dituzten, horiek biltzeko, bidea erraza izan zen? Egia erran lan aberatsa izan zen, batetik elkarlanean egindakoa da, enik fikzioa ez dut egiten horri Dan González eta lankideak, baleuko ekoiztetxeko lankideak eta hemendik agurtzen ditut gainera, zebakizolako lanak egiteko lan talde zabala dela. Gero, atera genuen aski ongi egia erran, baziren zenbait lanak eginak, hor ikusi dugu Iñaki Fernandez, arek egin du eta lan biziki sakona Gernika bataioari buruz, Jean-Claude Lajon historialariak ere bai, eta gero Mikel Alvarezek ere bai, baziren zenbait liburu zenbait gauza, eta hoiek guztiak forman eman genituen duela 10 urte. Eta dokumental hori biziki osoa da, borobila eta aberatsa, eta orain ere ematen alda, gainera nahieran eta primeran ikusten alda, gure etxean, eta ikusten duena, primeran joain zina. Baina, gero egia da, geroztik aipatuz eta nola erran, proiekzio publikoak eginez zerri pastu garelako denetan, ze hau egin genuen eskuaraz, espainolez ere ETB birentzat, eta frantsesez Frantziako telebistaren zatere. Hola, publikoaren arabera, batian edo bertzian ematen ginen, eta demezala errateko, galdetu zidatelarik hori egitea, nik uste nuen itzultzailea bilatzen zutela, eta gantziaten ez zuk idoilari, mena nik ez du sekulan santanekin, hori eta mena maitetuzu gai hori inen duzu, eta hola, joan zina, eta egin nuen, eta biziki hor sortu zen olako dinamika bat, eta kuadrilla bat, segitzen dugu, harremanetan, eta berri emailekin, eta hortarako dire guaiko tresne horiek, eta ia da hor sortu dela. Eta proiekzio publiko batean, gertatu zitzaidan, gizon bat urbiltzea gero, gu mintzatzea egesa da. Baina publikoa duzularik parean batzutan galderak, eta etorri zen nire gana, eta errazu jauna, eta hor zure filman aipatzen dituzun guztiak, hain nintzen pentsatzen, guai, nola egituko da. Hor erraten dituzuen guziak egiak dire, ze ni han nintzen, eta Kepa Ordoki komandantearen ondoan dena, ni naiz. Eta Miguel Arroyo, eta etorri nere etxera erakutsiko Miguel Arroyo bezkizut. zen bera, hori esan zizuna, duela hilabete zendu zen? Hori da. Eta laguna handia, Angelun bizi zen, Burgostarra, bera, sortzez, Bilbon bizi zen eta augazelarik, eta gero erbestean, Gernikako bombardaketaren egunean, zenbait bomba Bilbon ere erori ziren, Uribarri kalean bizi zen, eta tunel bat baitan trenentzat, han eman ziren eta gordetu eskutatzeko pixkat bombengatik eta beldurtu baiziren. Eta gero, behar izan zuten handik joan, eta hori aipatzean negar egiten zuen beti, gizonak, orain 100 bat urte beteko zituen, orain zendu da duela zenbait aste egan duzu bezala, eta han Frantzian amarekin, Bordelen, gero Baionan, enpresa bat sortu zuen, eta sartu zen, ura ere Euskal Brigadan, eta erraten zuen, nien ez Euskalduna, baina bihotzarekin egin dut, eta berritze egin ezake gauza berbera. Eta arek eskaini dit adibidez liburuaren azalean den argazkia, hori sekulan santan ez ginuen ikusi, eta lagun egin ginen, bere etxerat joanez, eta solas eginez, batekin bertziarekin, egiaren ez da sekulan gelditzen. Eta gero badut ere erakusteko, ez dakit orain edo gero edo, opari bat egin zidan, opari edarrena bere lekukotasuna, argazki hori, eta gero badut hemen. Frank, gauza bat egingo dugu. Espiak eta 17 minutu zuzenean ari gara, Gernika Batalioia liburu argitaratu berriari buruz hizketan Frank Dolosorrekin. Eta Frank, atortxu roketik etorri gara, baina uste dut rock'n'rolla hau dela, ezta? Hau ere... Hau txampo bat entruke, ala izaten maiderra kantatzen zuen. Zer da hau? Kutxa honek zertarako balio zuen? Hori opari ederra da, egan dutan bezala Miguel Arroyo gudari izenak, guai zendu berriak, oparitu zidan bere lekukotasuna argazkia eta gero etorri zen behin eta arrantzian begira olako bi kutxa dauzkat eta nahi baduzu bat oparituko izu. Nien ez biziki materialista, baina nuen, bai. Ostras, oso polita.
Galizia Zeren da. hau da, 1945 beraz, han Puente de Grave eskualdean, eta Gernika bataioiko gudariek erabili zuten kutsa, erakutsiko izuet, ukitzen Hau ireki egiten da, ezta? Hori da, Ireki egiten eta da? hemen munizioak ematen zituzten hola, ni naiz biziki aditua, baina ikasten da. Izango ziren horrela, ez? Hori da, hemen hola balak, Balak eta izango zuen neurri traileran hau. uste dut ikusten dela momentu batean mitraieta hola onduan, eta gero taka egiten delarik, hola hortik ateatzen dire. Pelikuletan ikusten den hori, ez da? Hori da. Baina hau ez baita pelikula batekoa egiazkoa baizik, eta holako zera bat egiten dut, hau oparitu zidan, eta nek atxikitzen dut, baina egin nahi dutana da deneri erakutsi, zeren hau denena da, eta mementuan nik atxikitzen dut, baina egun batez ezakiten norbaiti eman beharko diot, edo nonbait denek ikusteko izan, eta egia da, ukitzeak ere egiten du holako. Ez da egun guziz Hor, ikusten. itzegingo balu, zenbat histori kontako. Nora ibilio. Pentsatu ni momentuz pentsatut eta esan, barkatu, imposible zela, baina bokadio eramateko zela. Alaxe pentsatu dut, Frank, benetan, benetan zatu, garaiaitan bokadio gizak joketzuten izango ere. Astun xamarra bokailoak eramateko, baina benetan ederra, opari benetan ederra, Miguel Arroyo zenarena. Bai, holako bi eta zituen, eta bat niretzat, eta pentsatu nuen, ze ongi. Eta beti, azkenean, solas batek beti bertiak hartzen baitu, eta beti segitzen dugu, eta hola batekin, bertiarekin, eta Javier Brosa ere eura Mexikon, eta harrapatu ginuen gero, eta pentsa guk uste ginuen, dokumentala hasi genuelarik dola 10 bat urte, pentsatzen ginuen Paco Perezela azkena, eta gero Jose Ramon Aranberria gertu zen Getarian, eta gauztik lagunekin ginerako matxote ondarro, bai, eta osaba bezala zen guretzat. Bai. Ura ere urte askorekin hiltzen, okarrez pali Ona, baina ona, nik Euskal Herrian ez dakit Aranberria bezain onik baden. Eta mendik handertain jakitatenak eta gurtzen ditut, eta emozionatzen nahi zeren sortu da olako gauza bat eta biziki indartsua da gure artean. Eta zuk harreman estu izan duzu beraiekin, biztan da, eta horrek ere zuri, Miguel Arroyoren galerak ere zuri noski eragingo zizun, ez da? Gonbidatu ginuen, begira, helduten larumatean aurkezpena eginen dugu Gernikan, eta genion, baginakien zaila izanen zela, ere urteko bizona, ez da hola mugitzen momentu batetik bertzera, baina bederen politeziaz edo behar zuela jakin, eta alaba batek errantzidan, zaila izanen da, eta gero ondoko astean, hoean zela, eta gaizki, eta baratzea ez zuela gehiago zaintzen, hori marka txarra da, baratzea zaina zarelarik, eta hola eta gero egun bat goiz batez, aita joan zaigu gabuntan, eta gertatzen dena 100 urtetan hiltzea ere gertatzen den gauza da. Baina bederen, haiek aipatu duten guztia, zeren transmisioa biziki importanta da. Gehienek ez dute egin familietan. Familiari konta. Hori da, eta nik beti erraten dut, normala da hori ere. Azkenean ikusi dituzten gauzak jasan pairatu duten sufrimendu guzi hori, eta gero ezkondu dira, izan dituzte seme alabak, eta egin dute, nik beti erraten dut, bi bizi bezala izan dituztela. Bat gogorra, eta bertzea ere, bertze mota batekoa, baina sufrimendu guzi hori ere eman dute, eta orduan ezen guai bezala. Kontatzea gogoratzea da, eta askotan gogorra da hori. Eta zenbait kasutan izan den transmisioa, baina guti, eta orduan hor zerbait ekartzen alba dugu, azkenen bakotxak zerbait ekartzen du, batzuek kirolan, musikan, edo zein gauzetan, antzerkian, edo umore gintzan zergatik ez, hori ere behezkoa dugu, baina nik nire ekarpena hortan izan.